Palestinaren alde, orain, inoiz baino gehiago. Ahora más que nunca, Euskal Herria con Palestina. Hoy seguimos con la mirada puesta en Palestina, porque seguir movilizadas, acompañando la resistencia del pueblo palestino, es imprescindible para que se mantenga el alto al fuego total y permanente y se garantice la entrada de ayuda humanitaria en Gaza. Nos movilizamos para que Gaza y Palestina respiren, pero no solo. Nos movilizamos para que el pueblo palestino viva con paz y justicia. Los responsables del genocidio no pueden quedar impunes. Sigue siendo necesario aislar a Israel y por eso exigimos a instituciones y empresas que rompan toda relación con Israel. No al negocio con el genocidio y a la normalización del sionismo. Es al pueblo palestino a quien corresponde decidir su futuro, el futuro de su tierra, y para ello es necesario el fin del régimen sionista de apartheid y ocupación. Gazari, Palestinari begira dago gaur ere Euskal Herria, eta gaur zer esan nahi dugu. Beharrezkoa da su-eten erabateko eta mugagabea mantentzea, eta nazioarteko komunitateak Palestinaren aldeko neurriak indartzea. Gazako herriak arnasa har dezan. Oinarrizko laguntza humanitarioa lehenbailen bermatu behar da. Eta Israelen ez betetzeen aurrean jarrera zorrotz eta irmoa mantendu behar da. Jasanezina da Israeli onartzen zaion impunitatea. Horregaitik jarraitzen dugu mobilizatzen. Palestinak bizi behar duelako, bakean eta justiziaz. Genozidioaren arduradunak ezin direlako zigorgabe geratu. Beharrezkoa da Israelen isolamenduan sakontzea, bai maila sozialean boikota bezalako ekimenekin, zein maila instituzionalean eta ekonomiko-komertzialean. Patronalari eta instituzio propio naiz nazioartekoei Israelgo estatuarekiko harreman komertzial eta diplomatiko oro eten dezatela eskatzen diegu. Europar Batasunaren eta Israelen arteko elkartze hitzarmena bere osotasunean eten behar da berehala. Kolonialismoaren aurkako borrokaren beste testuinguru batzuetan gertatu bezala, herrien erresistentzia eta nazioarteko elkartasun iraunkorraren kombinazioak ateak ireki aldizkio benetako alternatiba bati. Genozidioa gelditzearekin batera beharrezkoa da apartheidaren eta okupazioaren amaiera, eta Palestinar herriaren eta palestinarren eskubideen erabateko egikaritzea, presoak askatuz eta refusiatuen itzulera bermatuz. Palestinarrei bakarrik dagokie beren herrialdearen etorkizunari buruz erabakitzea, eta Euskal Herria alboan izango dute. Filhastin jurra, gora palestinazkea.